Bueno, asteazkena, gaur ere izan dugu jarraipen eta prebentzio batzordearen bilera eta han esandako kontuak aipatuko dizkizuet. Herritarrok ere jakinaren gainean egon zaitezten, lazkautarrok behar bezala informatuak egon zaitezten. Bueno, alde batetik, garbiketari buruz hitz egin dugu, garbiketan udalak kale garbiketa indartu egin du, eta kalea garbitzeko badu udalak kale garbitzeko ibilgailu bat, eta ibilgailu horrek badu aukera bere tangak urez, xaboi urez bete, eta xaboi ur hori banatzeko. Xaboi ura horixe da, xaboi ura bakarrik, ez darama produktu kutsagarririk, beraz horrekin garbituko dira kaleak, kale guztiei emango zaie garbitu bat, eta adituek eta esan dute koronavirusaren aurkako, koronavirusak daukan kanpoko babes ezi lege bat edo, xaboiak berak desaktibatzen duela ondoen, eta horrek egiten duela koronavirusaren aurkako koronavirusari eraso egiteko modutako bat horixe dela hain zuzen ere, ez daukan kanpoko ezi hori, berari inon heltzen eta laguntzen dion ezi hori ondatzea dela berari kontra egiteko modu bat. Hori ez da nahikoa ordea, horrek ez du guztiz akabatzen koronavirusa, eta koronavirusa akabatu ere egin behar denez, batez ere arriskurik handieneko lekuetan desinfekzioa ere egiten ari da. Beste produktu batzuekin, auzo batzuekin eta jende pilaketa handia denean edo arrisku faktore handixeagoa denetan, hor desinfekziora jotzen ari da. Gizarte zerbitzuei dagokienez, gizarte zerbitzuetan uste dut aurrekoan ere komentatu nuela alde batetik baja voluntarioak izan direla, alegia normalean beren etxera garbiketarako edo norbait eskatuta zutenak orain ez denez komeni ahalik eta jende gutxienekin harremanak izatea eta komeni denez, hori zaindu egin behar denez, batzuk beren borondatez baja eman dute zerbitzu horretan. Bestalde, eudel datu eske ari omen da, berak goiti berako antolamendua egiteko udalean zen jendek behar duen zerbitzua eta horrelakoak datua jasotzen ari da, udalari eskatzen ari zaio. Badakigu Lazkaun esate baterako 9 familiak jasotzen duela etxean erosketa udaletik bideratuta. Ez daukagun datua da, gazte asamblea zenbaten gana iristen ari den, lan bera egiten ari baita bera ere. Egun hauetan, gaur bertan ere, zorion mezu bat jaso dugu, berari gazte asambleari egindako mesedea eskertuz, publikoki norbaitek eskertzen zion, eta beraz badakigu lanean ari direla, baina ez dakigu zenbaten gana iristen diren. Eguneko zentroa itxita dago, dakizuen bezala, eta eguneko zentroa itxita egotean familiak ari dira arduratzen eguneko zentroaren beharra dutenez, orain familiakide horiek ere etxean egon beharra dute, beraz lanera joan beharrik ez izateak etxean edukitzea nolabait erraztu egiten die, horrek lagundu egingo die, baina bestalde zaintzaileek ere beharko dute laguntza berezi bat, eta horixe proposatu dugu gaurko batzordean, kontuan izan dezagula, zaintzaileak ere babestea importantea dela horrelako egoera batean, egoera luzatzen baldin bada, nolako tratua eman behar zaien, edota ze irizpide bete behar diren, osasun aldekoak, nahiz psikologikoak, eta garrantzitsua iruditzen zaigulako. Hortaz aparte, batzordean hitz egindako ez aparte, egun hauetan Goiberrin irakurri dugu, gazteen iritzi zutabe oso interesgarri bat, gazteak aktibatzearen alde eta zegoena, eta guztiz bat egiten dugu EH Bildutik horrekin, noski, beraiek gazte horiek esaten dutenarekin, izan ere gaur inoiz baino argiago dago, hemendik inork ez gaituela aterako, geuk atera beharko dugula gure burua. Eta horretarako beti prestatuta eta lanerako prest eta auzolanean batak besteari laguntzeko gertu baldin bagaude, horixe izango dela
inor babesteko modurik argiena. Besterik ez.